Eguerdion, mila esker gerturatzagatik. Hemen txegaude un ekimenaren berri emateko. Eta datorren otsailaren 15ean herriz herri eta auzo zauzo Euskal Errepublikaren eguna ospatuko dugu. Euskal tsunamiaren hasiera gogorra izan da. Herritarrok aktibo gaude. Eta olatu demokratiko horren parte izan nahi dugu. Eta horregatik Euskal Errepublikaren eguna antolatu dugu. Euskal Errepublika dezente bat behar dugu. Euskalduna. Pentsioak ari batetik zintzili daude. Etxebizitzaren arazoaren larria da. Emakumeok zer esanik ez. Oraindik ere bigarren mailako herritarra gara. Eta honengatik guztiagatik argi eta ozen esaten dugu Euskal Errepublika behar dugu.